Bueltan da musika zuzenean telebista saioa. Denboraldia uda giroan abiatuko dugu, Diabolo Kiwi taldearen erreportaje batekin. Taldeak udaran burutu zuen bira probestu genuen taldekideekin elkartzeko mutrikuko txiringituan. Bigarren erreportajean, Juxe Argazkilaria ezagutuko dugu. Zuzeneko rock emanaldietan ohikoa da bera, baina honakoan estudioko erretratuekin osatu du zu barik ez dau erakusketa. Egiako jareñon izan gara, bere lana gertutik ezagutzeko. Udako egun eguzkitsu batean egin dut hitzordua, Diabolo Kiwi taldeko 4 lagunekin. Funk giroetan datorren lehen lan txikia kaleratu du Garaziko bandak, eta gehiago ezagutzeko mutrikuko txiringituan egin dugu hitzordua. Hemen dira, Leire, Amaiur, Julen eta Ienbe. Diabolo Kiwi sortu zen 2006an, Donibane Garazin. Garaziko gaztetxeak antolatzen zuen Festigaga izeneko festival bat, eta beraz, Aiande gaztetxean zenez, bazten uste dut talde baten behar edola, eta pentsatu zuen parada hona izaiten altzela talde baten hasteko edo proiektu baten abiatzeko. Beraz, deitu ninduen ni eta Xabi bere lagun bat, Xabi gitarrean, bera basuan eta ni baterian. Egin ginen kontzertu hori, konposatu gintuen kantu batzu, uste dut, instrumentalak, eta gero egin gintuen bertso batzu edo mashup batzu, hola. Eta ondotik ukan gintuen beste 2 galde 2006 bukaerako, baina Xabi etzen ez hor segitu ginen gubiek, Aianetanik. Eta beraz, gero egin ginen pausa bat Diabolo Kiwi izenean, eta guk hasi ginen beste proiektu bat binaka. Eta beraz, Diabolo Kiwi pausan joanen urte arte, 2018 arte. Eta jaz, beraz, 2018an, lehiaketa batentzat Xabi, aipatu den Xabi horrek eta Aiandek kantu bat aurkeztu zuten. Eta gero irabazi zutenez, maiatzean jo behar zuten kantu hori miagitzen. Eta azkenean Xabi beti kanpoan denez, proposatu zigun Aiandek Leire eta eni taldean sartzea. Eta horrela laukote gisa, laukotea osatu ginoen horrela. Eta ara, geroztik gelditu gabe ari gira azkenean. Garaziko poperoak eta rockero frustratuak elkartu omen dira Diabolo Kiwi taldean. Hori behintzat dio taldearen Facebook orriko biografiak. Baina beraiena funk musika da. Hori ez dakit zeinek idatzi duen, baina jokero frustratu bai jango nuke hala ere gehien bat euskal musikan edo ohituak direla gehiago jok eszenari. Eta Garazin ala da, baina berdin da pentsatzen dut Euskal Herri osoan. Eta azkenean joketik nahiko urruntzen gira. Eta beraz, hortarako behar da jokero frustratuak eta Garaziko poperoak, ez dakit, zuka ibatu nahi dazu. Ez dakit, zen bihatian ala deskribatuak izan ginen uste dut. Justu bitzetan Garaziko poperoak. Horrekin abiatu ginen eta hortarik egepikan hasi ginen konposatzen. Eta bai, gero hasi ginen musika entzuten ere elgarrekin eta abiapuntutzat eman ginen funka, pentsatzen dut. Eta gero jokero frustratuak baditugu jok zati batzu edo gure kantu zenbaitetan, beraz, ustez nahasten dugu nonbait itipidanik entzuten dugun musika guztia, baina bai, lehenik funka daja eta gero popetik eta joketik hartzen duguen, ustez.
Ez genuen galdera prestatuta, baino taldekideek argitu nahi izan dute Diabolo Kiwi izenaren jatorria. Izena behar da behinetiko argitzeko edo nola jan, freskagarri baten izena da Diabolo Kiwi. Iparraldean eta Frantzia osoan ere nahazten da beraz gaseosa edo egoaldean gaseosa deitzen den hori, guk limonada deitzen dugun hori. Kiwi jus konzentratu batekin. Eta beraz guk musika aski freskagarria eta jostagarria egin nahi bai ginuen. Izen hori eman genion eta pentsatzen dut ere fonologikoki ere badela jokoa ere senitzen dela edo nahiko izen jostagarria da ere edo belagia kilikatzen du izenak ere. Eta azkenean untsa martxan da Diabolo jokoarekin ere. Aialako galera salbatzeko aukera mugitzeta alfegan eskatzaren akabera ezin asez plazera jostatzeko aiera politeziaz gainera egintzautan esaera. Taldearen izena jostagarria den horretan, disko honetako hitzak ere norabide horretan doaz. Bai, ez dakiten ustez da pixka bat zerbait berria proposatzea, hainitz talek badituzte edo kantu intimoak edo gai seriosak. Ustez, ideia zen pixka bat artearik ateratzea, baina humorea abordatuz eta hala ere gai serio batzuk aipatzen aldira, baina beti humoretik pasatuz. Ustez da, zerbait berria proposatzea edo. Bai, pixka bat hitzek musika osatzen dute espiritu hortan baitira ere, aski jostatzeko edo idazten ditugu. Uretan glu-glu hori adibidez biziki bitxia da surrealismoa edo aipatu duzu eta kasik idazketa automatikoan edo idatzi ditugu hitz hauek eta azkenean hitzak bata besteari juntatu eta hola osatu dute kantua. Eta bestalde bai baditugu kantu batzuk bada sakonagoak edo gai sakonagoak unkitzen dituztenak. Hau da Akeja Pekolajera adibidez. Baina emaiten diogu hala ere umore puntu bat edo gaiaren sakontasunari edo grabetasunari kendu gabe umoretik edo tratatzen ditugu. Azapagetatik eskapi ekialdera mendebaldera oianetik ezin galgi ekialdera mendebaldera. Kokinkeriak fini lehen disko honetan, taldeak sorturiko lehen kantuak biltzen dira. Disko honetan sartu ditugu pixka bat ez nola nahika, baina ez dute loturarik bortxaz ez dira komposatuak izan diskan sartzeko gisan. Bidez Gatu bilen kantua baginoen aspalditik Xabirekin hasi ginelarik hiruak. Eta poliki hasi ginen sortzen belaunaka beste kantu batzu Atabalen eman behar ginoen kontzertu horrentzat, txapelketa honen ondorioz. Eta hor hasi ginen beraz komposatzen kantuak eta kantu horien bilduma txipi bat da, sortu ditugun lehen kantuak lagunaka. 10 kantu ditugu, baditugu 2 bertsio eta gero denak komposatu ditugu guk. Eta 50 minutuko kontzertua, nahiko ginuke oren batera pasa edo, hori bikaina litzateke. Eta bai diskan sartzen dira, gure zuzenezkoan badira diskako 5 kantuak. Eta entzuten da ez dela kriston produkzioa, baina guk ere nahi ginoen zerbait xumea eta zuzenekotik urbil eta sobera produkzio handia girik gara. Zuzeneko emanaldiak osatzeko berriz, Euskal Herriko 2 musika taldeen kantuak moldatu dituzte. Diabolo Kiwi kokteleratik pasata beti ere. Beraz, bata da Begitxarraken folklore kantua, Paiola diskatik. Eta kantu hau jotzen ginen garaian lizeoan Xabi eta biek, Xabi izan zena sortzailetariko bat, taldearen sortzailetariko bat. Diabolo Kiwirena, ez Begitxarraken. Eta egin ginen nolako bertxo pixka bat funkeroa digitarrekin.
Eta gero joan giren garatzen, launaka, eta berritxarrak denez ere gure talde kutxunetariko bat, hori jotzea erabaki ginoen. Eta bestea da zea maixen elektrizitatea, beraz, hor hasten da funketik eta bukatzen du ala ere aski joken hor. Eta horren erdian ere badira beste nahasketa, mashup bat bada erdian, kantuaren erdian. Uste dut egisago dela jok kantu bat funkean egitea, ez eta kontrakoa. Bada Scarry Pocket talde bat, biziki YouTubeen ari dira gero eta bideo gehiago ateratzen, eta hori egiten dute pop kantuak, rock kantuak pixkat funk giro batean emaiten, eta ahitzen naute zinez. Eta pixkat ideia horretatik ere joan ginen, duzendako ez bertso batzu egin argun funketik kanpo direnak, eta pixkat gure ganatu gure maneran. Taldeak funk musikarin bidez dantzarako gonbitea egiten du. Agertoki gainean eta azpian ondo pasatzeko helburua izaki. Entzuten ditugu hainitz eta hori ere pixkat joan da garatzen, hainitz talde entzuten genituen ustez baginoen denek pixkat jazzaren maitasun berezi bat edo. Eta nik beden hortik jazzetik partituz gero deskurritu nuen funka eta gruba ere, eta ustez bai beharrezkoa da. Bada basu bateria potolo bat erdian, eta gero gitarrak eta teklatuek ekartzen dute pixka bat aire gehiago. Bai, gruba beharrezkoa da. Ez gira lehiatzen reggaetoiarekin, badakigu galdua dela jadanik, momentuz. Zin da konparatu. Bai, badugula helburua edo, jendea dantzaraztea. Bai, hori bai. Guk ere dantzatzen dugu artetan, ez gira dantzari biziki finak, baina txatzen gira eta batzutan erantzunkizuna alakoa da ere jendea hasten da dantzatzen. Jendeak musika entzutea eta dantzatzea, nahi badu dantzatu. Eta pasatzea eta... Diabolo Kiwi musika proposamen ausarta da, ohikotik aldentzen diren erritmo bero eta jostariak. Bai, ahun. Ustez nahi ginuen ikusi dugu batzela ate ekipi bat idekitzen ari zena, eta nahi izan dugu horretara sartu, ikusi beste gauzat proposatu hori egiten zinuen. Ez beti joka eta entzuteko. Nahi ginuen proposatu beste gauza berri bat, beste publiko mota bat ere unkitzeko edo... Eta ara, beraz, mementoko untxa martxan da. Leire Iribarne da taldeko ahots nagusi eta teklatu jolea. Bere teklatuak eta bere ahotsak nortasuna ematen dio taldeari. Nahiko ginuke berdin gehiago garatu hori. Nik pianoa jotzen nuen, baina biziki klasiko ez dutukan eta teklatua jotzea beste gauza bada ere, eta nik nahiko nuke hori gehiago landu eta gehiago aurrera eraman. Baina ekartzen du bai beste tekstura berezi bat eta badira soinu ezberdinak, eta hori maite dugu iskatzea, soinu desberdinak eta nini zehrian, eta gero denek kantatzen dugu alere, denek badugu mikro bat, eta baina egia da kantu gehienetan nik dutala gehien kantatzen. Galtza mutxatinko. Egun lau lagunez osaturiko taldea da Diabolo Kiwi. Aurrera begira ordea, ez dute baztertzen big band bat egitearen ideia. Behar bada. Bai, pentsatu izan dugu. Kobreak sartzenari edo beste montako tresnak, baina momentuz egoiten gira launaka, ene ustez badugu bidea egiteko lauek.
Baditugu beste kantu batzu sortzeko gogoa, lagunaka. Eta gero bai, zonako ez urte batzuen buruan talde handiago bat sortu eta big band egiten zinuen bezala. Bebi bat eta jakaza denbora gutxiria. Uda beroa izan du taldeak eta atxeden bat hartu eta gero, kantu berrietan murgiltzeko ideia dute. Lehenik ene ustez atxeden bat hartzea, muntxo pausatzea, eta uda hori aski intentsua izan dena. Eta bai, gero ene ustez asko dira muntxoa komposatzen kantu behiak eta alde bat ez ahas alde batera utzi zet hori, baina bai, kantu behi batzu gehitzea edo kontzertuentzat, eta gero pentsatzen dut asko girela behiz kontzertu batzuk emaiten, baina berantagoko lehenik behiz elkartu lauak, ze segida maiten aldako gure musikari, eta jo eta ikusi ze ateratzen den. Kontuajean, ilesut gogor burua, aze gogoan, zartatuko petan, suntsituko bat, ohmak basotik atera. Jose Angel Areta goine naiz, jende guztia Jose izenarekin ezagutzen nau, errenderikoa naiz, oretarra eta argazkilaria naiz. Hasi nintzen, orain dela 25-26 urte edo horrela argazkik egiten. Zaletasuna beti izan dut, batez ere kontzertutara juteko zaletasuna, argazkik egin binolen ere juten nintzen, baina iritsi zen momentu bat guzti hori erretratatu nahi nula eta kamera batekin hasi nintzen hori, erretratuk egiten, hasieran zuzeneko argazkiak egiten. Esnatzen naizen nahian lehenengo gauza egiten dudana musika jarri, musikarekin nago beti inguruan, eta argazkik egiten ere ikasi dut kontzertutan kontzertutako argazkiak egiten. Hor ikasi dut, gero beste gauz batzuk egin ditut, baina ikasi nun zuzeneko emanalditan. Bai, egin ditut ere, gehien bat egin ditut zuzeneko argazkiak, taldeak zuzenean jotzen, horiek egin ditut 50 bat edo horrela, bai Euskal Herrian eta bai estatu mailan ere bai. Gero egin ditut bidaien inguruko argazki erakusketa batzuk ere, Ekuadorreko bidai bat ere egin nun, erakusketa bat, bidai horri buruz. Eta oraingo hau desberdina da. Hau da lehenengo aldiz egiten dudana argazki bat erretratu pertsonalena. Pertsonak agertzen diren erakusketa bat, pertsonak soilik. Urte asko, lehen esan dudan bezala, urte asko daramazkit zuzeneko emanalditan argazkiak egiten, ez? Orduan iritsi zen une bat, pixka bat nekatu nitzala bakarrik hori egiteaz, ez? Eta nola musiko asko ezagutzen ditut, hasi nintzen beraiek erretratatzen, bino eszenatokitik kanpora. Bai kalean, backstagean, edo, sortzen zen zokian, ez? Orduan, hasi nintzen pixka bat uztartzen zuzeneko argazkia eta erretratuen argazkia, eta azkenean erabaki nun egitea proiektu bat lantzea bakarrik erretratuen argazki erakusketa bat egiteko. Hau da, pertsonen erretratuak agertzen diren erakusketa bat egiteko. Erakusketa honetan agertzen dira, ondo esan duzun bezala, musikariak, bino beste batzuetan bezala ez da gehiengoa, dira gehiengoa musikariak. Agertzen dira, bai margolariak, agertzen dira soinu teknikariak, argi teknikariak, antzerkian lan egiten duen jendea, lagunak, soilik,
ni nahi dudalako lagun batzuk agertzea erakusketa honetan, kontzertutan egoten den jendea ere adibidez lehenengo lerroan, beti egoten den jende hori, ez direla musikariak, nino parte direnak, ez, horrelako espektakulo batean. Pixka badago denetikan, bai egia dela, izan behar duela, aurpegi bat edo rostro bat erakartzen nagoena pixka bat, ez, fotografikoki hitz egin da. Proiektu berri hau, erretratuena, izenburua dauka zu barik ez dau. Zergatik zu barik ez dau eta zergatik bizkaieraz. Jende asko galdetzen dit gauza berbera, ez? Bueno, niretzako fonetikoki kriston indarra dauka esaldi horrek, ez? Zu barik ez dau. Indarra dauke berez, ez? Eta gero esan nahi aldetik ere bai. Ze erakusketa honekin ere nire helburua zen pixka bat bertan agertzen diren pertsone guztiei eskerrak ematea, ez? Nire aurrean jartzeagatik, ez? Pixka bat, asko eta asko etorri dira estudiora, gehienak estudioko argazkia dira, eta bueno, bere denbora hartu dute estudiora juteko eta han egoteko nirekin. Eta gero aparte, ezagutzen nuen esaldia aspalditik, bino, behin junitzen Gernikako lekuek, da festival bat Gernikan egiten dena, beraiek eskaini ziaten erakusketa bat jartzeko festivalaren barruan. Eta Astran nengola, erakusketa bat montatzen ikusi nun pintada bat, eta jartzen zu barik ez dau, eta esan nun, bueno, jazta. Hau da, urrengo proiektu hortarako izenbururik egokiena. Hortikan sortu zen. Dira 57 erretratu eta gehienak dira 30 bider 30 neurrikoak edo bestela 40 bider 40 neurrikoak. Guztiak daude eginda hemen alboan daukadan kamera honekin, dela formatu ertaineko kamera bat, negatiboa erabiltzen dut, erretratuak egiteko, negatiboa ere ez da negatibo konbentzionala betikoa arruntori, baizik eta da 6 bider 6ko negatibo bat. Kopia guztiak nik ere egin ditut laborategian, orduan aipatu dezakedana da prozesu guztia nik egin dudala. Hasieratik amaieraraino, kopiaraino. Formatu ertaineko kamarak eskaintzen didana da, berez ja, karratua den argazki bat, originala karratua da, eta erretratu bat egiteko oso egokia da, beretzako format hori ez, karratua. Ez duzu ibili behar gero mozten, eta berez ja, iturburu bezala erabiltzen duzun enkuadre hori, ja izango da, enkuadre finala. Eta gero, pelikulak ere eskaintzen didana da, txuribetzan lan egiten dudanean, gustatzen zain txuribetzan lan egitea ze kolorea ez da agertzen. Batzutan kolorea izaten da, segun ze gauz egitarako erabiltzen dut kolorea, noski, adibidez paisaia egiteko, segun nun. Bino koloreak beti eramaten zaitu distrakzio batera, ez? Beti kolorea, izan daiteke oso polita argazkia, bino koloreagatik. Eta zuribetza niretzako ematen zaitu esentzira, ez? Ja hor nagusitasuna hartzen du edo pertsona, edo iluminazioa, edo enkuadrea, bino zuzenagoa da, esentzira jutentzea zuzenean. Hori negatibo aldetikan, osea, pelikula aldetikan. Bigarren zati badago dela kopia lortzea. Orduan, kopia nola lortzen da? Negatibo hori sartzen da ampliadoran, ampliadora proiektatzen du argi bat, eta paper ezberdinekin jokatuz eta denbora ezberdinekin jokatuz, lortzen duzu kopia bat, ez? Azken kopia deitzen dena. Hori bai, prozesua oso luzea da, niretzako oso interesgarria, oso kreatiboa, oso artistikoa eta oso magikoa. Niretzako interesgarriena da, ni daukadala kontrol guztia, prozesu guztian zehar, ez? Hasieratik amaieraraino. Gero beste arrazoi batzu daude ere bai, bide hori erabakitzen dudana, ez? Zergatikan, adibidez denbora kontuak ere bai.
pasa naiteke argazki bat lortzeko, hilabete bat, edo bi, edo gehiago. Ze agian egiten dut erretratua, baina naiz laborategian sartzen, 15 egun pasa arte, edo hilabete bat, ez? Orduan, nik egiten dudana da pixka bat prozesu hori luzatu, eta nola bide horretan sekulako gozamena sentitzen dudan, orduan oso gustora nabil, ez? Aurreko pausua izan zen, uztartzea hemen ikusten dituzun erretratu pertsonalak zuzeneko argazkiekin erakusketetan. Hau aldiz, ja da bakarrik erretratuak, ez? Hemen ja ez daude zuzeneko argazkirik. Eta hurrengo pauso batean ari naizela pentsatzen ja da beste teknika zarrago bat erabiliaz, karbon transportado izena du, da 1857 garren urtean edo horrela lortu zen teknika bat, horrekin ere erretratu batzuk egitea. Teknika asko zelen motelagoa da, laborategiko orduak oraindik luzeagoak dira, baina pentsatzen ari naiz egitea teknika horrekin erretratu batzuk eta gero errebelatu tradizionalarekin edo honekin nahastea eta egitea beste erakusketa bat, aurrerantzean. Erakusketa esan dudan bezala, izenburua da Zu barik ez dago Egiako Kulturetxeak eskegita. Azken eguna da urriak 31, beraz hilabete terdi edo horrela oraindik egongo da ikusgai, eta bisita orduak dira astelehenetik ostiralea, goizeko 10:00-tatik ordu bita, eta arratsaldeko 4:00-tatik 9:00-tara. Gero larunbata eta igandean, astebukaeran itxita dago. Hori da ordutegia, eta gomidatzen zaituztet bisita bat egitea, ea gustokoa duzuen.